Eta gaurkoan, astebururako manifestazio deialdi batekin aurrera eginen dugu, izan ere esne sektoreak, ene sindikatua eta azitiko zierekin batera manifestazio deialdia egin dute esne sektoretik. Elizondon izanen da manifestazio hori eta sektore hau gertutik ezagutzen duen pertsona batekin egoteko aukera izanen dugu gaurkoan. Aitor Azkarate, Anizerrian Jauregia esnekiak, hortxe lan egiten duzu, sortzaileak, idea, arratsaldean eta ongi etorri Xaloa. Bai, berdin, eskar mila gonbidapenagatik. Bueno, larun bat honetan manifestazio deialdia daukazue, gero pixkat hobea azalduko dugu, baina esne sektore honetan antzaenez urtetan aldaketa handia izan duzu, ez? Nola aldatu da zuen sektore hau? Bai, badirez zenbait urte edo azkeneko hamarkada honetan aldaketa handik direla ematen, ez? Erran behar hona pixkete historikoki behiretzen badugu, lehenago etxe ezberdinetan esnetako behiakoa ziren, gehienetan benpin, eta honizetan garrafetan atratzen zen, ez? Eta, bueno, kusi duzuen bezala, jakinen duzen bezala, evoluzioa handi eman da azkeneko, hau izan zen, hasi ziren esnea ekoizten 2020. Hamarkada denero, eta ja orain 2020 jatiko gara, eta nik uste gutxire gazi eta bueno, ez da nola kitiko den. Nola antzeman dituzue aldaketa hau, zergatik eman dira? Bueno, aldaketa ganda poliki, ez? Hasiera batean etxe ezberdinetan baziren animali ezberdinak, eta bueno, gero zenbait enpresa hasi ziren esnea erosten, ez? Eta hor ja poliki nekazari gantziren behi gehiago hartzen, ez? Azken finean esnea egunero saltzen zen, edo bi egunetatik saldu zaiteken, eta hilabete ondarrian bazinen zure ordainsari, ez? Eta hortik eta barna, jende hasi zen, poliki esnetako behi gehiago hartzen, eta beste animaliak alde batera guztien, ez? Eta horrek zer ekarri zuen, enpresak eta eskaera gehiago egiten zieten ez bakarrik enpresa, baizik eta gizarteak ere bai, ez? Esnea baldintza batzuten egon bartzen, hotza eduki bartzen, gero, gain sari batzuk jartzen hasi ziren esnearen kalitatearen arabera, eta poliki, hori da, erran bezala, ez? Hasi ziren kuadrak handitzen, nekazari hasi zen inbertsioak eginez, eta, sartu gara zirrike batean, non, enpresa handi horiek betita eskaera gehiago egiten zizkiguten, zeren azken finean ere bai, hor bat zen sari bet, orden eta gehiago ekoiztu, orden eta prezio beha zinun, ez? Orden ekazarie, boi da, zirrike hortan sartzen den, ez? Be gehiago behar ditut, diru gehiago idabazteko. Baina hitzen ez da zuzenki horrela, zeren esnearen prezioa ere poliki iristen ganda. Orduen hori da, nekazariari poliki estutzen gantzaio, inbertsioak betita gehiago egin ditu, eta, hori da, erron daiteke egun, badirela behiko puru gehiago, baina nekazari gutiago. Hau da, esplotazio bakotxeko, edo, ustiapen bakotxeko behi gehiago dire, baina sektore honetan langile edo etxalde gutiago edo, ez? Eta, izan da, pixke goiti azkeneko urteoketan eman den evoluzioa. Nola ikusten duzue tendentzia datozen urteetan? Aldaketa asko eman dira, ez? Torkizuna nola... Bai, hor inflexio puntua izan daiteke, hori da, apirilean batean, hau da, 2018ko apirilean batean, ez? Zertaz, kuotak desagertu zirelakoz. Hau da, orain arte, Europan sartu zenetik eta bar, kuota batzuk jarri ziren, hau da, esne muga bat zegoen, eta karo, esne muga horrek edo, prezioa ere, ez, eskaera eta eskaintza, non baitean, prezioa ere mantentzen zen, ez? Eta, ze gertatu hori dela 2 urte? Kuotak desagertu dira. Horrek zerra nahi du? Hamniz gehiago ekoiztu dezakenak ekoiztuko du. Baina aldiz, gu gauden tokitan, hau da, mendialdean gaudenok, ez ditugu behi gehiago jartzen al. Eta horrek, ze ekarri du azkeneko 2 urteketan, esne prezioaren gain behera. Orden, hor gelditu dira zenbait nekazari, zenbaitek kostearen azpitik ekoizten dute. Eta, poliki Nafarroan ere tendentzia izan da, egunetik egunera edo urtetik urtera nekazari gutiago izatera, ez? Eta ze gertatiko da hemendik antzera, ja badugu 2 urteko esperientzia, ze gertatu den kuotaren
ondorioz, eta tendentzia hori izango da, prezioak nik uste berantz joanen diren, abeltzainak ere behitzen, zenbaitzuk ezin dute konpetitu prezio egietan, eta aldiz sortiko dire ustiapen handiak. Hori da Sorian, ez? Eraikin nahi dutena. Gero esagoitz eginen dugu, zeren hori arrazoi ondoriotariko bat, hori da. Manifestazioa deitzeko. Bai. Bestalde ere, ez dakit bilakaera honengatik edo, baina beste realitate berri batzuk sortu dira, ez? Adibidez ekoizpen ekologikoa, salmenta zuzena, hor ikusi duzu pixkat etorkizun izpi txiki bat edo? Bai, orokorrean tendentzia hori da, ez bakarrik esne sektorean, baizik eta abeltzaintza eta nekazaritzan sektorean, ez? Ikusten dugunez, bezeroak, kontsumitzaileak beti eta, kontzienteago da zer nahi duenean, benpin gaur egun etiketak lehitzen dire, lehenago bakarrik prezioi behiratzen gino, baina nik uste horreiak gizartea behiratzen duen zerbait gehiago, ez? Benpin, bertako izetia, edo, zuk aipetu bezala ekologiko izetia, edo, zenbait aldagai gehiago behiratzen dire, ez? Eta egie da, lehenbizko sektorian jende hasi dela mugitzen, batez ere igual gazteago, ez? Ja heldu denean, zailago da aldaketa hauek ematea, ez? Orden, gazteetan bai sumatzen, ez? Baina esne sektoria da, nik uste bereziki zailago, ez? Behiak nahiko intensiboki edo ibiltzen dugu, tratamentuek beharrezkoa dire, eta guzti horiek mugak dire reglamentuan, ez? Europako reglamentu, ekologikoko reglamentu hortan, belaiak bihar dira, oda belaiak kanporatera behar dire, eta intensifikazio aldera gangaren, ez? Hori zaila da buelta hori ematea, ez? Gure antzineko gaitetxek eta baiten zutela, baina guia intensifikazioara joan gara, eta hori berriz ere horri buelta ematea ez da pausu erreixa, ez? Horrengatik, Nafarroan oraindik ez da gostatzen ari da pausu hori ematea. Dena den, nekazaritzan arlo askotan gertatu den moduan industrializazioa iritsi da, eta esne sektorean baita ere, ez? Bai, hori da, hemen igual industrializatuena izan daiteke igual zerriaren sektorea edo, eta, karo, hori da, lehenago etxe guztietan, nik ez dut honiz ezagutzen, ez, sektore hori, baina lehenago ikusten zen etxe gehienetan zerriek bat ziren, eta gaur egun inon, ez, eta hori da, horre ere prezioa goitita biti joan da, ez, eta azkenean horri izan daitekeen kasua da, edo urteatean, prezionak balin badira, honiz idazakezu, baina ondoko urtean galdu, ez, eta behiakin gauza beraide pasatzen. Esnea biti daie, pentsua goiti, izan ziren horreira urtatzuk esnea goiti gantzela, eta irabazia hondik izan ziren. Baina horreia tendentzia, eta batez ere kuotan desagerpenarekin edo, nik uste tendentzia izango den hori, prezioa behiti eta, hastion aipetu den bezala, igual, esportazio handiak edo sortiko direz. Dena den, albiste garrantzitsuena Soria aldeko herri baten 25.000 behi izanen dituen lantegi, fabrika, granja zein nola ditu, sortu behar dute, ez? Antza denez, irudi egia izanen dela, eta honen arira, ondorio larriak, ez? Izan dezake horrelako granja baten sorrerak. Zuengan batez ere. Hoi da, eta gero ere manifestazioa deitzen dugera baita non ere naferangatik, ez hau da, mendialdean edo, ez, gure alderdian edo zazpi nekazari 7 esneri gehiago bilduko, ez? Eta Soriakoa da, bertze ondorio, ez? Hor nik uste biek nahiko loturi daudela, aipatu duten, garapen honetan, ez? Orden, zuk galditen duzun bezala Soriakoi, hoi da ondorio bat, azken finean gehiago eta desagertu dire, lehenago kuotak ziren, ez ezin ginen gehiago koiztu, ez muga bat bazen, baina gaur egun dena merkatu librea edo denez, edo zein esne kopura ekoiztu daitekenez, hori da, inbertsioa egin nahi duenak aukera bat du, ez? Karo, zer gertatzen da? Hoi antzinerat jarraitzen badu, gu mendialdean sobran gaudela. Azkenean gu behin ere ezin izango dugu konpetitu espresioan, ez kantitatean, olako makrogranja edo makro ustiapen batekin, ez? Beraz, karo, guk eskatzen duguna da, hori geldiarazteko, batez ere, guk
lan duin bat izateko, eta gizartearen dako ere bai, nik uste lehenbiziko sektoriak onura batzuk egiten dituela, ez? Azken finean gu gaude mendialdean, mendia ingurua zaintzen dugu, ez? Lanpostu batzuk sortzen dira, da beraz, ekonomikoki garrantzitsua da, zen gure inguruan zeharka badire beste lanpostu batzuk, ez daudela gu bakarrik. Hor daude albaiteriak, hor daude pentsu saltzaileak, hor daude dendak, hor daude eraikuntzan egite direnak, hau dena zirrike bada azkenean, ez? Sare bat osatzen duzu, Gero, sozialki ere garrantzitsua da zen, azken finean herriak bizirik mantentzen dira. Ez, azkenean guko hor balin badi dugu lanpostue, segurazki herrien gelditu gara, ez? Eta horrek zerra nahi du, kultura bat ere mantentzen dela. Azkenean hizkuntza bat mintzetzen da, bizitzeko modu batzuk badien, lan egiteko modu batzuk, harremanerako bertze modu batzuk, beraz, hoi mantentzen da lanpostuak balin badirean, ez? Eta gero aipetu dena ingurua ere norbaitek mantentzen du. Gusten dena azkeneko urteoketan nola zikindu diren mendiek, ez? Zenbat sute badiren. Claro, egia da nekazaritza biti daiela, baina menpin mantendu dezagun badena. Ez? Eta nik uste olako guztiapen handi betek sor dezakeen ondorioetarikoak hauek dira, ez? Osongi, azken finean, hala eta guztiz ere kontsumitzaileak ere izan dezake azken hitza, nola ikusten duzu? Bai, hori da, ez? Guk manifestazio hau egiterakoan ere bai kontutan hartzen ginen kontsumitzaile, azkenean zerbait erran marko du, ez? Eta, bueno, guk adibidez, hau planteatu baino lehen, manifestaldia planteatu baino lehen, Elizondon egin ginen, uztarrilen akabailan hitzaldi bat. Ez bertan zauden, hiruek abeltzainak ziren, bi Nafarrokoa, Baztango abertzea auzakoa, eta iparraldetik etorri zen LB-ko Mikel Iribarren, ez? Eta guna egin nahi jakin Frantzialdean nola landu duten gai hau, ez? Zeran ere izan zuten horrelako zehozer, baina 1000 beiko guztiapen batekin, ez 20.000. Zer, Nafarroan ezatzen du badugule 5.000ko bat, kaporra oso nahi zuzen ere. Bueno, pues beraiek, hori da, azkenean sindikatu aldetik eta, bueno, lan gogorra egin zuten, eta azkenean jatu ziren, nagusi horiek edo ez egitera 1000 beiko guztiapen bada, 800 arte. Eta kontzientziatu zuten gizartea, oda Frantziako gizarte guztia, gizarte Frantzak ez zuen erosi nahi olako ustiapen handiko esnea. Pentsatzen zelan egin zuten, bai komunikabideetan, bai gobernu edo administrazio aldetik, eta enpresarek orain saldu behar izaten du esne hori Belgikara. Baina Frantzian ez dute kontsumitzen. Claro, beraiek, gizartea arrasensibilizatua dago, batez ere bizko sektoriarekin, hemen oraindik ez, gu pauso gehiago eman behar ditugu, baina, erran nahi dut, adibide argi bet da, gogorki borrokatuz gero lor daitekeela hortaraino, ez? Eta guk hori da, nahi dugula da, ez bakarrik, gizartearen ez bakarrik gure arazoa dela, baizik eta gizarte guztiarena, azken astinera aipetu dituzten onurak egiten dituenak gizarteari, denak aprobetxatzen gara, ez bakarrik nekazariok. Orduan, nik uste dut, kontsumitzaileak ere zerbait eramarko lukela, ez gauza hauen antzinean, ez bakarrik guk. Sentsibilizazio arlo horretan nola ikusten duzu? Jendea ohartzen da honetaz, ezakit, ia guztion arazo bat izan daitekela, ez? Adibidez hori lehen aipatzen genuena, esnea erostera goazenean hor prezio desberdinak ditugu, uste dugu dena esnea dela, berdina da, ala ez, nahiz eta prezioa desberdina izan. Jendia ikusten dugu poliki sensibilizatzen nahi dela, ez? Hoi egia azkeneko... Zentzu guztietan, ez? Nik uste dut, ez azkeneko urteoketan poliki aldatzen nahi dela. Orain, ezin dugu konparatu Frantzia aldeko gizartearekin, ez? Baina, guk erran eta dena beraiek ere egin izan duten bezala, dena pausoz pauso egin marreko zerbait dela, ez? Eta, egia da, hoi da, merkatuen badiela esne kajetan edo prezio ezberdinak. Zer gertatzen da, markaren arabera, baina egia erran, nik sektoria ezagutzen dutenen arabera esne guztiak ez dira berdinek. Esnearen kalitatea da behiak jaten duen arabera. Egia erran, gaur egun behi gehiena goza bera jaten dutela. Ez zen lehen hau pasatzen, edo ez da ekologikoan pasatzen. Gure esnea adibidez, sasoiaren araberako esnea da. Orain belarra gehiago jaten dute kanpora ateratzen direlako, eta esneak zapore bat, eta
grasa mota bat edo baditu ezberdina da. Aldiz neguan jaten dute belarri dorra eta bertzen mota batekoa da, ez? Baina gaur egun gizarteak hori ez daki. Gizarteak nola ezberdintzen du esne bat edo bertze bat, prezioaren arabera eta markaren arabera. Baina ez dira denak berdinak. Eta bueno, hori da, markak ere, segun ze publizitate egiten duen, garestia hori harriko du, edo merkeago. Eta gero ere bai, bakigune da, esnea erakartzeko, bezerok erakartzeko, produktu reklamo edo erakartzeko produktua da. Eta hori nun erakiten du? Nekazariari. Azken finean, banatzaileak, hau da, edozein distribuidora handi hauek ez dute esnea gehiago ordaindu nahi, ez du ordaintzen esnea saltzen duenari eta edo gure kasuan erosten digunari, hau da, Danone edo Kaiku dena delakoari, eta horrek ere ez du ordaintzen nekazariari. Ez azken finean gu gara, kapitalismo honetan edo eraginten digun gehiena, ez? Eta horren ondorea zer da, nekazari gutxiago gaudela, egunetik egunera, ez? Baina egia da esne guztiak ez direla berdinak. Administrazioek zer dio alde honetatik? Azkeneko 2 urte hauetan hartu zuten erabaki horrekin ez zarete oso ados egonen, ez? Kuotak, desagertzea... Bai, gu ados ez, eta aipatu dugu, ez? Binta berriz ondorioak ekartzen nahi den, ez? Eta nik uste gaur egun daudenak, ez? Administrazioan daudenak ere kezka dirazi dutela, ez? Zen azken finean beraiek ere kontziente dira adibidez Oriakoa edo Danoneren afera honetan, ez? Honek antzinera jarraitzen badu, gu mendialdean benpin, nekazari gutiago izan garela esne sektorean. Baina horren dut, gauza hauek ongi ateratzen badira, haragi sektorean edo oiluetan edo gerta daiteke, ez? Orduan azken finean, txikiok ez du erteko hori. Batez ere, prezioaren menpe balin bagaude, ez? Aztio nahi duten bezala prezioa baina zerbait gehiago eskaintzen dugu produktuaren kalitatea eta aztio nahi dituen onura guzti horiek, ez? Orduan, nik uste dut, administrazioak kezka adirazi duela, baina, pausoak ere eman behar direla. Azken finean, egia da, zenbait gauz lotu daude, kuotaren desagerpenaren adibidez Europatik heldu dena da, ez? Baina, norberak alduen neurrian ero, gauzak nola baitere aldatzen edo, benpin, nekazariok herrietan bizi ahal izateko eta gero lan duin bat edo soldata duin bat izateko ere, pausoak eman behar direla, ez? Zenaz geldituko gara lehenbizko sektoreari gabe. Joan gaitezen gaiaren harira, asteburu honetan izanen duzue manifestazioa, zergatik egin duzue deialdia? Bai, zergatik baztanen, Elizondon izanen da, ez? Hoxe, bai, deialdia da gehien bat, hori da, ez? Hasiera batean Danonerek, hori da, 7 nekazarik esnea biltzetik utziko dio orain, apirilean batean, eta, salatu nahi duguna da, hori ez, azken finean, nekazariok bizi guztian Danoneri saldu diote esnea, beraiek hartzen zuten baldintzetan, prezioetan, nekazaria behin ere ez du jartzen bere prezioa, baizik eta jartzen dute berari prezioa, ez? Orduen, eta gero... Ez du arrazoia? Ni pentsatzen du kostea dela. Kuota zauen bitartean esnea eskasten. Estatu mailan, Espainiak esne gutiago ekoizten zuen kontsumitzen zuena baino. Beraz esnea behar zuen. Zer gertatzen ari da orain, poliki ari dire esnea ekoizpenak handitzen, batez ere ustiapen handi horiek, eta, txikiak sobran daude. Azken finean, esne hori biltzeko kosto handiago da, hori egia da. Ez, baina, aztionera ipetzen nuena, baditu bertze onura batzuk egiten duen, ez du bakarrik prezioaren menpe egon bar. Hori da guk salatzen duguna, ez? Ez da bakarrik hemen prezioa, nik uste zeo zer gehiago balio dugula, ez? Eta hori da, nekazari hauek egon dira, inbertsioak egiten, esne kalitatezko esne bateko izteko kopuru bat, eta orain, hilabete batzutik bertzea hartzen duen, ez dizutela kontratua berriz ere, renobatuko, ez? Eta berziten du nik orain. Zorpetua nago, esnea hau ezin da etxi. Eta bertze bati saldo edo, eske azkenean hor duzu bizia, ez? Horren hau ez da inerrexa, ez dut zure esnerik behar. Hor badago famili bat, badago historia bat, ez? Ez dela bakarrik ez du zure esnea nahi. Nik uste dut, sensibilizazio sensibiliago behar dugula holako erabakek hartzerako orduan, eta ez bakarrik kostea gehiago iditzen daitela, ez? Orduan, hori da salatzen duguna, eta batez ere Elizondon egiten da,
Hoidatik, eskualdean 6 daude, ez, bastan Malerreka eta Urtazubin, eta 3 bastanen, ez? Orduan, nik uste dut, eta, gure inguruan badago tradizioa lehenbizko sektorean, eta nik uste tokia egokia zen manifestazioa egiteko. Gainera, Soriako ustiategi honek ere alarma gehiago. Hori da, dena batera torri da, ez? Eta, pixke lotu dago, ez? Nekazari txikik ez duten nahi eta handiak nahi dute, ez? Hortan, nahi duguna salatu da, guk nahi duguna da, mendialdean lehenbizko sektorea bizirik irautea, lan baldintza duinekin, ez? Eta, nik uste beharrezkoa dela gainera gizartearen dako, ez? Egiten dugu lana. Frantziaren kaso nahi bidez, aipatu duzu beste abantaila batzuk badituztela eta azkenean horrelako ustiategi 1000 behi zituen ustiategi hori geldiaraztea lortu zutela. Hemengo kasuan nola ikusten duzu egoera? Ni egia zaila, gizartea ez dago horren bertzeraino sensibilizatu, ez? Baina, erran nahi dute manifestaldi hau pausu edale. Nafarroan ere gintzen 5.000 eta ez ginen jauza erran. Baina, orai momentu honetan, danonena eta Soriakoa dena batean elkartu dut, eta, saiatu gara, penpin gizarte eratzen, ez? Gizarteak jakin dezan, zaiden pasatzen lehenbizko sektorean, ez? Eta nik uste zerbait erratekoa dela, ez? Bakotxa bere neurria, baina nik uste dut, eragotzi behar direla olako makroenpresa zen, ongi ateratzen bada, bertzen badago, bertze zehozer egiteko, eta azkenean hau da deslokalizazioa argite garbi bet. Hemeneko izan den esnea eman bertze toki batera, eta denak batera, eta hau gutxi gelitiko da. Dena den, lehenago aipatu dugu nortzuk zareten manifestazioko deialdiko antolatzaileak, baina hor herria txikimendu asko, ez, izan dituzu? Hori da, eguna egin zen, pixketo da gizarteare ino ailegatu, eta txikimendu eskatu, ez batez, bada hemen kulturako taldia, gero lehenbizko sektoreakin lotu daudenak, eskolak, herrietako elkarteak, eta, kirolakoak ere bai, nik uste dut... Gizartea pixkat. Gizarte orokorrean, eta orokorrean atxikimendu handiz izan da, bastan mailan konten gaude, zen jendeak ez zuen inolako arazorik jarri atxikitzeko, eta hori gero nabaritzen dela hometean bertaratzen, ez? Baina, benpin lortu duguna da, pixket gaia gizartearatu, eta jendea, alde neurrien edo sensibilizatu. Osan, Aitor, noiz izanen da hitzordua, larun batean, zordutan? Launbaitean izin de, atxaldeko 5 atrako da, Lizondoko plazatik. Eta animetu jendea, bastan aldera da, bazkaldu, eta gero bertan parte hartzera. Osan, Aitor, mila esker, ongi izan, eta zorte ona daukazuen. Eskar mila zuei. Mila esker. Danonek Nafarroako mendialdeko 7 familien nekazarien esnea ez du gehiago bilduko. Sorian, 20.000 esnetako behien ustiategi egin nahi dute. Bide guntek, mendiko nekazaritza desaestiko da. Hau pastuz daien, kontsumitzaileak eta nekazariek. Elkartu behar gara. Nekazaritza iraunkorra, eta enplegu duin sortzailea. Herri txarrak bizi mantendu. Gauan la Soria. Gure inguruak eta bazterrak zainduko dituena. Hasten nahi denai ez errateko. Landare biziei bai errateko. Apirilaren 1 manifestaldia Elizondoan. Gu han egonen gara. Eta zu? Wake up in the morning